Agur Eliza jaunaren egoitza, haren gorputza, haren erresuma. Agur Eliza munduko bihotza, guztion ama. Zainetan duzu jaunaren bizia, eta mintzoan jaunaren egia. Argizazu ba mundu hau guztia, Agor Eliza. Agur Eliza jaunaren egoitza, haren gorputza, haren erresuma. Agur Eliza munduko bihotza, guztien ama. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenide maiteok, presta ezagun geure bihotza, geure anima, Eukaristionetan parte hartu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Gaurko mezetan, eskatuko dugu bokazioen alde. Ostegunetan horren alde eskatuko dugu. Egin dezagun otoitz. Jainko, zure herriak bere hartzainak izatea nahi duzu. Eman zeure elizari onberetasun eta indar espiritua. Zeure aldareko zerbitzari egokiak zorditzan, eta evangelioaren alde salbatzaile gartxu eta bihotz bera egin. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta reg bizi behizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Joan apostoluaren lehenengo gutunetik. Zenide maiteok, jainkoak gu hain maite izan bagaitu, guk ere maitatu egin behar dugu elkar. Jainkoa ez du inork inoiz ikusi. Elkar maite badugu, jainkoa gugan dago, eta haren maitasuna bere betera iritsi da gugan. Guk badakigu harengan gaudela eta ura gugan, eta hori bere espiritua eman digulako. Guk ikusi dugu eta aitortzen, aitak bere semea bidali zuela munduaren salbatzaile. Norbaitek aitortzen badu Jesus jainkoaren semea dela, jainkoa arekin dago, eta ura jainkoagan. Guk ezagutu dugu eta sinetsi jainkoak digun maitasuna. Jainkoa maitasuna da. Maitasunean dirauena jainkoagan dago eta jainkoa harengan. Hau da maitasuna gugan bere betera iritsi den seinalea. Konfiantza osoa dugula auzi egunerako. Kristo den bezalakoak baikara mundu honetan. Maitasunean ez da beldurrik. Baizik eta maitasun beteak kendu egiten du beldurra. Zigorra espero duena egoten da beldurrak. Beldur dena ez da iritsi maitasun betera. Jaunak esana.
Auzpez agurtuko zaituzte jauna nazio guztiek. Auzpez agurtuko zaituzte jauna nazio guztiek. Ene jainko, emaiozu zeure zuzentasuna erregeari, zeure justizia erregearen semeari. Goberna beza zure herria justiziaz, zure doakabeak zuzen bidez. Auzpez agurtuko zaituzte jauna nazio guztiek. Ekarbi ezaizkiote opariak, Tarsisko eta Uarteetako erregeek. Ordaindu zergak Sabako eta Sebako erregeek. Agurtu bezate auzpezturik errege guztiek. Izan bitza menpeko nazio guztiek. Auzpez agurtuko zaituzte jauna nazio guztiek. Berak libratuko du oiuka ari den behartsua, nork lagundurik ez duen doakabea. Gupida izango die gizagaixo eta behartsuei, bizia salbatuko die pobreei. Auzpez agurtuko zaituzte jauna nazio guztiek. Aleluia, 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 aleluia. Aintzazuri Kristo, gizaki bezala agertua. Aintzazuri Kristo, munduan sinetxia. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Markosen liburutik. 5.000 gizonak haze ondoren, Jesusek bere ikasleak ontzian zarrarazi eta bere aurretik bestaldera Betzaidarantz joateko agindu zien, berak jendeari agur egin bitartean. Jendea bidali ondoren mendira joan zen otoitz egitera. Ilundu zuenean, ontzia itsaso erdian zen, eta Jesus lehorrean, bakarrik. Ikasleak arraunean nekez ari zirela ikusirik, haizea kontra baitzuten, goizaldera haiengana joan zen ur gainean oinez. Haien aurrean hartu nahian bezala. Ikasleak urgainean ibiltzen ikusi zutenean mamua zelakoan deiadarka hasi ziren. Denek ikusi zuten eta erabat izutu ziren. Baina Jesus berehala mintzatu zitzaien, izan bihotz, ni naiz, ez beldur izan. Ontzira igo zitzaien eta haizea gelditu egintzen. Zeharo harriturik gelditu ziren, ez baitzuten ulertu ogiekin gertatua, adimena itxu zutenetan. Jaunak, esana? Ezkerra zuri jauna. Atzoko evangelioaren segidakoa dugu gaurko honetan. Ikusten dugu atzo Jesus bi ogikin eta 5 arrainekin zenbat pertsona azetu ziran, ezta? Eta lehenengo gauza Jesus egiten duena bakarrik joaten da mendialdera otoitz egitera. Jainkoari eskerrak ematera. Mirari handi bat egin du, gauza handi bat egin du, eta hurrengo gauza Jesusek egiten duena, bertakoak agurtu ondoren, bakarrik gelditzen da, eta otoitz egiten du.
Eta otoitzean ari dala, hurrengo goizean ikusten ditu bere jarraitzaileak, bere distipuluak ontzian daudela, eta arrantzuan haizea handia dabil, eta Jesus juniten da beraien gana. Ez dute ikusten, batema dator, mamu badator, bildurrez betetzen dira. Bildurrez. Ez dago ezaguera bat, ez dute ezagutzen zein datorren, bildurra sartzen zaie barruan, eta ikaratu egiten dira. Normalean, bat ez degunean ezagutzen, bildurra sartzen zaigu. Zergatik ez dakigulako ze nahiakin datorren gure gana. Bildurra, errespetua. Horretxegatik, gure jangoikoarekin bildurra eukitzen malima dugu, da ez dugulako ongi ezagutzen. Edo aurkeztu zaigun Jesus edo Jainkoa, ez da guk ikusi duguna, baizik eta hartu duguna besteen hitzengatik. Eta hori norbeak esperimentatu behar duen gauz bada. Egia da ez gehala protestanteak, Zer esan nahi dut honekin? Alde batetik, gure jangoikoaren ezagutza datorkigula guregatik, gure barrutik, berarekin otoitz egiten dugunean, eta bestalde, jangoikoaren ezagutza datorrela Elizak urtetan poderioz jaso duen fedearengatik. Bi alderdi horiek ditugu. Protestanteak ez dute bigarrengo alderdi hori. Horretxegatik, protestanteak beste erlijio badia. Orduan baino guk bi ezagura horiek ditugu. Geurea eta Elizak ematen digona. Jesus hartzen da itxasontzian, txalupan beraiekin. Eta gauz bat azaltzen da evangelionetan, haizea gelditu egiten da. Jesus geure bihotzetan dagunean, pakez bizigea. Normalean, pakez ez gaudenean, da Jesus ez dugulako geure bihotzetan. Eta beste bat dugulako. Jesusen kontrako gizakia. Eta hor, ez gera pakez bizi. Eta ateratzen zaigu, guregan dagoen gaizki jedana, ez da? Gure jangoikoari gaurko honetan, ezka dezaigula, geure txalupara, geure bizitzara, zar dadila, eta baretu dezala, geure anima, lasaitu dezala, geure bizia. Jesús entra en la barca con los discípulos, no lo conocen y tienen miedo a quien puede venir. Y hay una nota muy importante que puede pasar desapercibida en este evangelio, que dice que el viento amainó cuando Jesús entra en la barca. La barca hace referencia, en unos casos hace referencia a la iglesia, en otros casos hace referencia a la vida, pero en este caso puede valer una u otra, pero en este caso podemos ver que cuando nosotros estamos en comunión y estamos en paz, estamos en comunión y en gracia con Él, nuestra vida se llena de paz. No es de una paz de, ya no tengo nada que hacer y estoy tranquilo, estoy tranquila. Puedo estar esta tarde bien. Esa paz no hablo yo, Es una paz, tampoco es una paz de conciencia, que también, sino es una paz
del alma, mucho más interior, que dices, estoy tranquilo, tengo un montón de cosas, tengo un montón de preocupaciones, tengo no sé qué, pero estoy bien, estoy en ese equilibrio sano que las cosas no me hacen desequilibrarme. Esa es la paz del Señor. Dios, Jesucristo, tenía un montón de cosas. Él sabía que le llegaría antes la cruz. Nunca perdió la paz. Nunca perdió ese equilibrio. Pues le pedimos al Señor que nos dé esta gracia tan grande que solo viene de la presencia de Él en nuestras vidas. Jesusengan agertu zuen salbamenak badu indarrik mundua inarrosten duten gizakiak menperatzeko. Zuzen dezaizkigun jangoikoari uste honez geure eskariak. Txaluparen irudipean aipatu den Elizaren alde, ez desaiogula etxi erreinuaren alde lan egiteari. Konfiantza osoa Jesusen bi hitzetan, ni naiz, ez izan beldurri jarriz. Ezka desaiogun jaunari. Eraskotako gaitzek astintzen dituzten mundu osoko herriak. Kristabon eta giza emakumen zuzenen alegin apalen bidez, zordezala denontzat bakea eta baretasuna. Ezka desaiogun jaunari. Jaunaren maila hitza entzun eta ogi bizi emailea jango dugunok, goza dezagula elkar maitatuz, jangoikoak digun maitasuna. Ezka desaiogun jaunari. Hau da eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Inkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau xengo zegu, betiko zorenaren ogi. Bede inkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau xengo zegu, betiko zorenaren edari. Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna bihotzonez zeure herriaren otoitzak eta maitzak, zure misterioan zerbitzariak ugari daitezen, eta beti zeure maitasunean iraun dezaten. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, ezkerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri ezkerrak matea jauna eta guzti santu jainko alguztiun beti erekorri. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Honen bidez agertu zaigu egun honetan, gu eraberritzen gaituen hartu eman miragarriaren misterioa. Zure hitzak geure auleria bere gain hartu du. Eta geure izate hilkorra betiko ospera jaso. Horrela batasun miragarri baten bidez, guri ere betiereko izatea ematen digu. Horregatik eingeru taldeekin batean, gorezen zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Santu, santu, santua, diremos die jangoiko jauna, zeru lurra, beteritas zure izpirak. Osana,
zeru goienetan, berenkatu jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, zeru goienetan. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu gardeuek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dela. Egizu hau nire oroigarri. Sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palkizkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun Retolaza familian hildako zenide guztiek. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegaren argitan. Errukizak izkigorren gu guztiok betiko bizia eritxi ezagun, jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan zure dizkide izan diren santuekin. Haiek batean gortzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztion horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizaldi eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildor gabe kanta bezagun, gure aita, zeruetan zerena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaigozu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegon ezkero, ez gaitzazotziten taldigan erortzen, baina atera gaitzazo gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzupakia guregunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorenaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna,
zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, neure pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, arrege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, emai guzu. Hona hemen, jangoikoaren bildotxa. Hona munduko pekatuak kentzen duena. Zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, Zai zinuruz, gure txea zertzen. Baina izazuz bat, eta zendatuko. Azken afari ezkerot jaunan, gure janari zuzera. Agindu gozoz lotu ginduzu, zure gorputza hartzera. Ogia bide gara lotzera, zuaiz gerria adarrarekin, bat egiten denantzera. Ogia bide gara iristen, gure gorputzak lotzera, zuaiz gerria bat egiten denantzera. Batasun honek eskatutzen du, animak ere bat egin, buru bihotzez bizi gaitezen, bat egin ikan zurekin. Zaren osoa eskaintzen zara, izanen gure atsegin. Zu jarritako maite lekuan, ez genuke nahi utzegin. Zaren osoa eskaintzen zara, izanaz gure jarritako maite legean, ez genuke nahi utzegin. Egin dezagun otoitz. Mai santuko gia harturik, otoitz egiten dizugu jauna, maitasunaren sakramentu honi esker, erne eta heldu dadila, zuk Elizaren zoroan oparo ereindako hazia, asko izan daitezen, beren zenideengan zu zerbitzatzea aukeratuko dutenak. Jesukristo gure jaunaren bitartez, ohartxo bat datorren astean, astelenetik ostiralea, hitzaren liturgia izango da. Ejertzizio espiritualak egitera nijoa, beraz otoitza egiten malin badezuen ere alde, eskertuko nizueke. Eta berez,
zapatuan, datorren zapatuan larun batean bertan izango naiz. Azte bukaeran ere, mezak normal izango dira. Bakarrik astelenetik ostiralera hitzaren liturgia izango dugula. Jaun da zuekin, eta berdinkaz itzatela jangoiko alguztidunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Zeru eta munduan, zurekin postore, kantari daude, bihotza sotore. Agur, agur, agur Maria. Agur, agur, guztiz garbia. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun, bihar elkar ikusten dugu arratzalde eta gabon bat izan dezagula.